Primeran B2. 157 Ainhoa Lendinez. Ainhoa Lendinez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bihar jokatuko da 3. Zegamaizkorri kilometro vertikala, nolako aurrikuspena duzu? Bueno, niretzat oso lasterketa berezia da, Zegamaizkorri bera asteburua da berezia, eta, ia ze hartu nuan parte lehengo aldiz, ia ze polita izan zen, aurten berriz izena eman dut, eta, pixkat urduri, ze gogotxu baina urduri, ze bihar gaina aurtengoan munduko kilometro vertikalen munduko zirkuituko parte da Zegamaizkorri, beraz, maila handiko lasterketa izango da. Hori da, maila handikoa, aurkariak maila handikoak, baina denbora ere beti kontuan hartzen da, aurreko urtean, zuk esan bezala parte hartu zenuen, eta 52 minutu eta 7 segundutan burutu zenuen lasterketa, aurtengo helburua hori hobetzea izango da, ezta? Bai, pixkat hortan saiatuko naiz, ez? Ni beti izaten dut, kirolaria baino gehiago kirolzalea naizela, ez? Eta, ni nire maila palian, baina bai, ni saiatuko naiz, aurkariekin baino gehiago lehiatzen, nire buruakin pixkat, iazkoa hobetzen badet, oso pozik gelituko naiz. Hori da, gainera askotan ibilbideak ere baldintzatzen du, iraule gailurrera igoko zarete, lehen urtean etzen ala egin, baina lehen aurreko urtean, zuk parte hartu zenun urte horretan, bai, nolako ibilbidea da? Lehenengo azten da Segaman, eta ukiko ditugu 2 kilometro terdi edo 3 kilometro neutralizatuta, hau da, berotzen juteko, eta gero iritsiko gea irteera puntura eta handik hasiko da kontatzen kronometroa. Orduan, lehenengo 2-3 kilometro horiek, pixkat urduritasunare nabaritzen da, elkarri begira juten gea, eta gero ara iristeakoan azten da lehia, eta, ez dakit nola esan, formatu ere berezia da, eta horrek ere eragina daukan ere ustez lasterketan, ez? Egun behar dezu pixkate kontrolatzen, zeinekin ateratzen zean, gutxi gora bera zure mailakoa izan deia, eta horri begira indarrak neurtu.